M masadun partikula bat ondorengo potentzialaren eraginpean egitzen ari da. Non alfa hemen txagertzen den alfa hori positiboa den. Beraz, lehenengo eta behin egin behar duguna da energia potentziala ulertu eta horretarako ezinbestekoa dugu horren irudia egitea. Beraz, ikusten duzuenez, neurri handi batean daukaguna da potentzial osin infinitua, honen zabalera dugu lau A, eta hortaz gain daukagu zeroan zentraturiko Diraken delta potentziala, eta Diraken delta potentzia hori negatiboa da. Hori importantea da, gero oinarrizko energiaren ikurra nolabait aztertzeko importantea izango du. Bueno, lorrezazu oinarrizko energia kalkulatzeko ateratzen den ekuazio transzendenta. Dirudienez, energia lortzeko ez dugu lortuko halako adierazpen analitiko zehatzen bat, eta ekuazio transzendentalen funtzioan bakarrik utzi behar izango dugu. Konprobatu nola A infinitorantz egiterakoan, A infinitoa egiterakoan, daukagun potentzia osin infinitoen zabalera infinitoa egiten da, hormak infinitoan geratzen zaigu, eta beraz bakarrik geratzen zaiguna da Diraken delta isolatu bat. Orduan, Diraken delta potentzial isolatuari dagokion oinarrizko energia lortzen dala, eta hori da espero daitekena, eta froga konfirmazio gisa lortu dugun ekuazio transzendentalaren konfirmazio bezala oso interesantea izan daiteke frogapen hori egitea, naiz eta hori bera eskatzen ez badigute ere. Kasu honetan eskatzen digute. Bueno, esaten ari garen bezala, oinarrizkoaren energiaren ikurra aztertzeko oso importante da kontutan hartzea daukagun Diraken delta negatiboa dela. Hau da, gure potentzia oso infinitoan bakarrik izango bagenu, badakigu oinarrizko energia positibo izango dela. Ze daukagu energia potentzia minimoa 0 dugunez, eta oinarrizko energia hori baino handiago izan behar dugula, Heisenbergen ziurgatasun printzipio dela eta. Baina, kasu honetan hortaz gain, daukagu negatiboa den Diraken delta bat, beraz badago oinarrizko energia negatiboa izateko aukera bat. Eta gerta daiteke positibo izatea, hau da, zehaztasunez ezin dugu esan aldez aurretik oinarrizko energia positiboa edo negatibo izango den, baina negatibo izateko aukera dagoenez, hori da, horren hipotesia da lehenengo hartu behar duguna. Beraz, kontutan hartuko dugu, oinarrizko energia negatiboa dugula. Horrekin batera interesantea dugu, balako oinarrizko egoeraren gutxi gora berako irudi kualitatibo bat egitea. Eta hori oso simplea dugu, lehenengo eta behin, energia potentzia infinito den tartean badakigu uin funtzioa derrigorrez 0 izan behar dela, eta gero uin funtzioa jarraitu izango dela, beraz hemetik hasiko da, eta oinarrizko energia, oinarrizko egoera izan da, daukagu energia potentzia simetriko izanik, oinarrizko egoera simetriko izango dugu ere. Baina horrekin batera, zero jatorrian Diraken delta bat dugunez, uin funtzioen derivatua ez da jarraitu izango, beraz piku bat izango du 0 puntua. Beraz, daukagun uin funtzioen irudia, horako gauza bat izango dugu. Mentxe piku bat, eta hemen, esaten ari garen bezala, simetrikoa. Beraz, horako irudi bat izatea espero dugu. Horrekin batera, guk uin funtzioen adierazpen analitikoa ere, jar dezakegu izatez horren gainean lan egin beharko dugu. Eta, daukagun energia negatiboa izan da, orduan, geratzen zaiguna da uin funtzioaren adierazpena, hementxe tarte honetan dira esponentzial errealak. Eta daukagun uin funtzioaren adierazpena hause dugu. 0 dugu energia potentzia infinitoaren tarteetan, eta gero daukagu esponentzial errealen kombinazio lineala, eskerrean eta eskubian. Hementxe agertzen den K hori energiarekin lotuta dugun, K hori da erro minus bi m e zati h bar. Erroa ondo dago definituta zeren eta energia negatiba dugulako. Bueno, beraz ja badaukagu, zein den daukagun uin funtzioaren adierazpena, eta oraintxe lan egin beharko dugu uin funtzioaren adierazpen honen gainean, eta aplikatuko beharko dugu badauzkagun hainbat muga baldintza diferenteak. Batez ere ikusteko eta aztertzeko hor txagertzen den konstanten artean dauden erlazioak. Lehenengo eta behin esate baterako, esaten ari garen bezala, uin funtzioa simetrikoa izan behar da. Beraz, uin funtzioa oinarrizko egoeran izan da, eta energia potentzia simetrikoa izan da, uin funtzioa simetrikoa izan behar du. Horrek esan nahi du, psi x, eta berdin psi minus x, eta horrek jartzen du konstanten arteko erlazio bat. A, deren berdina izango dugu,
eta gero bestaldetik C beren berdina. Beraz, ja, badaukagu konstanten arteko erlazioa simetrikotasuna zuzenean aplikatuta. Gero, bestaldetik, uin funtzioa izan behar da jarraitua. Bueno, 0 puntuan, uin funtzioa simetriko izan da, 0 puntuan ja derrigorrez jarraitu izango da. Baina, gure ardura, batez ere, sentatzen da, bia eta minus bia puntuetan. Izate simetriko izanik, berdin dio, bakarrik bat hartuta nahikoa dugu. Minus bian sentatzen bagara, uin funtzioaren jarraitasuna, honetan aztertzen gara, bi hauek berdinek izan behar dira, x berdin minus bia puntuan. Beraz, a eber minus bk a gehi b eber bk a da berdin 0. Eta honek ematen digu, a eta beren arteko erlazio bat. Hauxe dugu. Bueno, beraz, berlazio hauekin, badaukagu konstanten arteko erlazio bat, eta ointxe egin dezakeguna da, berri datzi, hementza daukagu uin funtzioa, baina kontutan izan da, lortu ditugun konstanten arteko erlazio bat. Beraz, alde batetik, 0 dugu energia potentziala infinitoa den tarteetan, eta gero bestaldetik, zuzenen ordezkatzen badugu, hementsa daukagun erlazioiek, lortzen duguna da, b bider eber minus k a minus eber lau eber minus kx minus eber lau ka eber kx hori eskerrean 0-en eskerrean eta berdin eta gero bestaldetik b eber kx minus hau dugu eskubian. 0-en eskubian. Ja, beraz, ja badaukagu, uin funtzioaren adierazpen bat, erlazio bat, baina orain badaukagu landu egin behar dugun beste erlazio bat. Ze gertatzen den x berdin 0 puntuan, hortxe daukagu Diraken delta bat. Normalean, bai, uin funtzioak eta derivatuak jarraituak izaten dira, baina energia potentziala Diraken delta bat dugunez, orduan, lehenengo derivatua ezin da jarraitua izan. Baina izatez, badakigu zein den zenbat balio duen uin funtzioen ez jarraitasuna. Eta hori da kontutan hartu behar duguna. Eta horretarako oinarrituko gara Schrödingeren ekuazioetan. Guk 0-en inguruan bakarrik interesatzen zaigunez, lehenengo eta behin jarriko dugu zein den Schrödingeren ekuazioa batez ere 0-en inguruan. Eta 0-en inguruan badugu bakarrik jarriko dut daukagu energia potentziala 0-en inguruan. Eta bakarrik dugu 0-en inguruan Diraken delta hori. Eta berdin, energia. Beraz, oin ateratzeko zein den uin funtzioen derivatuak duen ez jarraitasuna egingo duguna izango da hau integratu, Schrödingeren ekuazio integratu 0-en inguruan. Beraz, hartuko dugu 0-en inguruko tarte infinitesimal bat, minus epsilon eta epsilon tartekoa, eta gero egingo dugu epsilon 0ko limitea. Beraz, integratuko dugu dana minus epsilon eta epsilon tartean. Bueno, beraz, lehenengo hasiko gara energia potentzialekin lotutako ekarpenekin, hori simplea dugu, ze daukagu uin funtzioan bigarren derivatua eta horren integrala egiterakoan, lehenengo derivatua geratzen zaigu, eta lehenengo derivatua ebaluatu behar dugu minus epsilon eta epsilon tartean. Hori aldea batek, gero bestaldetik Diraken delta bat dugu, 0-an zentraturikoa, eta daukagun integrazio tartea 0a barneratzen du. Beraz, honen integrala oso arraza dugu, bakarrik izango dugu, hementxe daukagun integrakizuna, baina ebaluatuta x berdin 0a. Beraz, minus alfa bider psi 0. Eta azkenik daukagu hause, horretarako integrala hause egiteko, kontutan hartu gara, gutxi gorako balioa ateratzeko, kontutan hartuko dugu nola gure integrazio tartea infinitesimala izango dela, beraz gutxi gora bera honek balioko du
energia, bider uin funtzioa zeroan ebalatuta, ze tarte honetan, minus epsilon eta epsilon tarte horretan asko aldatuko ez dalako, eta gero gainera egin behar dugu limite epsilon zeroko limitea, bider integrazio tartea. Bider bi epsilon. Eta guztionen epsilon zeroko limitea egingo dugu. Bueno, orain, jarraituko dugu honekin, beraz, lehenengo, honen adierazpena ateratzeko, kontutan hartu behar dugu, uin funtzioen derivatua egin behar dugula, baina derivatua epsilon ebalauta dagoenean hartu beharko dugula, uin funtzioen adierazpena zeroren eskubian duena. Eta gero bestaldetik, uin funtzioen derivatuen minus epsilon ebalatu egin behar dugunean, hartu behar dugula, uin funtzioen adierazpena, baina ezkerrean duen adierazpena hartu behar dugu. Beraz, hori kontutan hartzen badugu, ateratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Minus h barra karratu, zati, bm, kb, bat, gehi, eber, lau, ka, hori alde batetik, eta gero, bestaldetik, izatez, berdina dugu. Ka, hori, daukagu. Gero bestaldetik, daukagu minus alfa, bider uin funtzioan zeroen ebalatuta, eta hoixe da, minus alfa, b, bat, minus, e, ber, lau, ka, Eta epsilon zeroko limite hartzerakoan, hau zero geratzen zaigu. Beraz, hau zero dugu. Ikusten zuenez, beren eragina ez dago, ze guztietan simplifikatzen dalako, eta hau da, geratzen zaigun, ekuazio transzendentala karen funtzioan, baina k horrek energiaren funtzioan, k hori energiaren funtzioan daukagu. Beraz, finean da, ekuazio transzendentala energiak betetzen duen ekuazio transzendentala. Bueno, horretarako, ondo dago, hau pixka bat, hobeto txukuntzea, eta txukuntzen badugu, zer esanik ez, ere diferentetan txukundu edo simplifikatu indezakegu, eta txukuntzen badugu, geratzen zaigun ekuazioa, ondorengoa h barra karratu, k, alfa, m. Dugu, eber, lau, ka, minus bat, zati, eber, lau, ka, minus bat. Hau da daukagun, beraz, lortu dugun, ekuazio transzendentala, oinarrizko energiarako, daukagun ekuazio transzendentala. Beraz, hasieran egindako hipotesian energia negatibo izan zitekeen, bai, ondo zegoen, ze lortu dugulako, energia horrek bete behar duen adierazpena, energia betetzen duen adierazpena. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik, kontu dago, konprobatzea, daukagun a hori infinitoa egiterakoan, berreskuratzen dugula, diraken deltaren funtzioa izolauta dugunean, daukagun oinarrizko energiaren ekuazioa. Beraz, a infinitorantz dugunean, bi hauek infinitorantz dijoazte, ordan egin dezakeguna da, bai zenbakitzailea eta zatitzailea, zati eber lauka egin. Beraz, hori egiten badugu, h barra karratu, zati k, alfa m, bat, ken eber minus lau ka a. Bat, barkatu, hementxe dagoena, hau ez dago ondo, hau plus dugu. Bat gehi eber minus lau ka a. Eta limite hartzen dugunean, a infinitoko limite hartzen dugunean, bi hauek zeronaz dijoazte, eta beraz, geratzen zaiguna adierazpena ondorengoa da. H barra karratu, k, zati alfa m, dala berdin, bat. Eta kontutan hartzen badugu, esan dugun bezala, k hori dala minus bi m e oinarrizko energia zati h barra, hemetik ateratzen dugu, nola, oinarrizko energia, dala minus alfa karratu, m zati bi h barra karratu. Eta hori bai dugu, diraken delta potentzia isolatuari dagokion oinarrizko
energiaren adierazpena. Beraz, bai, nolabait konfirmatzen ari gara, nola limite horretan, daukagune lortutako adierazpena ondo dagoela.